Portutxotarrek iparraldeko itxasgizunen eraso bati aurre egin behar izan diote. Baina ez da eraso arrunta. Ez da eraso arrunta. Zer motatako eraso izango ote da? Ba, idazleak esango dit. Esango aldit? Ha, ze esango dit ba. Jakin nahi bat liburu irakurtzeko. Baina, zozateko jo. Bueno, launak, hementxe gaude Itzalen Dama eta Patxi Bakailu. Eta egilea zein da? Beto neago etorri eta hementxe ikusiko zuen. Urtzi Leonet. Ongi etorri jauna. Zer moduz? Ondo. Bai, primeran. Primeran, placer bat hemen izatea. Zer topatuko da hemen? Drama, mitologia... Bueno, drama gutxi egiten drama gutxi. Hemen gehiena, aventura. Aventura. Fantasia. Euskal mitologia eta hemen mitologia nordikoa. Ona, orduan dana lotuta. Dena lotuta. Adi launa, saio paregabia dator, eta zukalden zemuz moldatzeaiz, urtzi? Bueno, moldatu. Moldatzeaiz? Bai. Este gutxi, ikusiko zuen, eundoko gitarteko ingo dugu, handesa batekin, gio hemen lagungarri mordo bat, eta aldi berian, urtzi ezautu, eta hemen barruan zer da hone bai. Irekita, no, jakiteko nola bukatzean, mikatxiz lauma. Bueno, lagunak eta urtzi, garatuko izuet pausuz, nundin doa bilko gehan errezeta hoiteko garaian, bale? Esan deun bezala, ogitarteko bat ingo deu, handesana. Handesa, o batzuk korbina bezala ezautzen due, arrai eharra da, bertakua, eta hau, emateu pisa handi badala, pisa nahikoa izango zan hau, 7-8 kilokua, baina 30 kilokuak eateatzen dira, Eta oso arrai xamurra da, behitu ze aragi txurillakan, sebitxiak iteko taolakoak eta asko erabiltzea. Hemen ingo deuna da, busketetanin, ingo deuna da, gero irineti pasa, arrautzeti pasa, eta prejetu. Eta, hola, dadito batzuk ingo ditugu, ogitarteko barruan sartzeko, bale? Hemen bertan, ingo deuna da ogitarteko ere, ogi berezi batekin, hemen talotxo badakau, gari irinana, durunak eta ikustezu nola iten dian, holako ogi baten ingo deu, bagetina normal baten diten baso ere, balekua, hau ez da bihar, baina gaur, hemen txe ingo deu. Eta hemen ingo deuna da, tartara bat, bertan jartzeko, ingo deuna da ospina, arrautza, olio eta gazakin maionesa bat prestatu, eta maionesa hortan, luzok errozpinduak, olibak, alkaparrak, puxetetan sartuko ditugu bertara, eta hori ibaliko deure bai, ogitartekoan barruan sartzeko. Beste alde batetik, ere bai, letxua ostua sartuko eskilou, eta hemen tomate eta batzu jakin, ingo deu, raiatu tomatia, batzu txikitu, eta hori ingo deuna da, ogilan igurtze, gainuntzeko osagaia jarri, eta hori izangoa gaurko gitartekoa. Eta lagungarri, ingoituguna da, batata gozua, baitare platano arra, gero emendakau kuiatxua, eta zen hori ingoitugu dana, eta patata ere bai hemen, dena puxketetan makiltxotan moztu, prejitu, eta prejitu eta gero, ingoituguna da, hor dakau kurria, baratzuri hautza, eta piperra hautza. Nahaztuko ditugu, gatza pixate bai puntu emango jau, eta horiek, gure ogitartekoen onduan lagungarri jarriko ditugu. Ados? Eta aldi berian, kontatu berdibuk ze karrieken hor, aldi berian. Bueno, ni arraia garbitzen jungo nauk, puxketak iten, eta zuga dibez, behitu. Bai patata eta batata, ingoituguna zuritu eta makiltxo batzuk gatea. Bale? Zure gailoak inogetu goltuko gaiz? Bai, moldatu. Venga, honekin ba. Hoi zure kontu eta esan dakoa, nik arraia ingoet. Egia zen kiztun arraia dago, Gaur ingo dugu era berezi batian, baina haure hola plantxan huelta, parrilan jarrita, labian patata gainean, daneako balillo. Arrai oso ona da. Bueno, urtzi, konta iguk. Aurrenengo bildu mainuan, ez da? Bai.
Bigarrena, bazekit hirugarrena martxan txibela, trilogia bat egau, ez da? Justu hona etorri aurretik gaina atxunak, errepaso batzuk egiten, eta ondo guztua egile esan, nola idan gehatzen. Erena edo izango etidatzita. Erena, vale, eta aia martxan, baina bai, niko ondo. Badirudi, arrakasta pixkatxo bat izan deula, arrastaka ibili baino, batzutan oire tokatu zegoela, baina, bueno, ez da, eta hirugarrena etortzeko, aurreneko ondo saldu biharrek, ez da? Oida, bueno, ondo, bintzat, izan dana, arrastaka bintzat ez dela ibili, eta ez da gutxi. Zer topatuko dugu bertan? Ba, beira, lehenengo liburua, bueno, jatea zan, duela 15 bat urte edo haitu nintzani idazle eskolan Bergaran, eta han Iñaki Zubeldia idazleakin nahi ginen aurre eta gazte literatura lantzen, da idea bat eskatu zigun ipuin bat, aurre edo gaztentzako ipuin bat idazteko. Eta nik, panakan alako personaje mitologiko bat gure etxian izaten zana, gutxikitan jolasten genunian, eta amak esaten zigun, jolastuta, zikinduta, eta etxe etortze ginean, ara, kamisetatea, eta ara, patxibakailu ematen dek, ez? Patxibakailu ematen dek, vale. Eta nik patxibakailu horri, azkeneako, alako batean, badago pelikula bat, Bud Spencer ezautzen dek. Bud Spencer da Terence Hill. Vale. Bai, bueno, Bud Spencerrek badaka pelikula Joe Banana, eta pasatzei pelikula osoa galdetzen zein arraio dan Perico el de los Palotes. Vale. Eta nik, bizi osoa pasan nun, zein arraio zan patxibakailu galdetzen. Vale. Eta orduan... Patxibakailu saliek, ose? Pentsatzen zerbait itxasotik izango, ulaz, bakailu bestela etzan izango, ez? Baina, bueno, hoxe, eta galdezka, amai, atxai, atxonai, amonai, inorketzakin. Zein zan patxibakailu hori, ez? Eta orduan, neonek asmatu nion. Iñaki Zubeldiak eskatutako ideia hori pixkat erantzuteko da, eta hortik hasi izan pixka bat. Kontua guztia, gero itxasgizon horri, alako izana, ez? Oain modan da, ez? Izena duenak izana du, eta hoi dena, ez? Iratik pelikulak indoi dena, nik ere izan bat asmatu behar izan nion horri, eta disfrutatzen, egia esan. Una. Eta, hau orduan zera, baina mitologiakin zer ikusia hundila daka, edo... Bai, egia esan, bai, txikitatik nakan falta bat, ez? Nigo batzen ez nire 11, 12, 13, 14 urtetar itxin nintzanian, ordura arte bai zeuden euskerazko literaturan, obrak umentzako, fantastikoak, mitologikoak eta bar, ez? Baina gero, nerabe alderako eta etzeon, edo oso gutxi edo etzeon. Bazeuden Gabairen komikiak eta Ipurbeltz eta lako batzuk, hor bazeuden tematika helduagoko zea batzuk, ez? Baina egia esan etzeon askorik, eta falta hori kubritzeko nik ere asmo hori izan duet. Nik garaian sumatu nun falta hori beste batzuk izan ez ezaten, bintzat euskeraz irakurtzeko aukera izan, ez? Eta orain egia esan azken aldian badaude beste saga batzuk eratea dianak, hemen bisitan izan zen duten baita Mankai Gaztañaga adibidez, ez? Bere Martinakin, eta badaude beste hainbat, ez? Eta orduan, badiru dior badagola ez dakit bizi berritze bat, edo bintzat ari dala zerbait sortzen, ez? Eta, karo, orduan, euskal mitologiak izan behartzun presentzia, zen nintzen hasiko ni hor, ez dakit, dragones y mazmorras egiten izaten dian bezala, elfoak, eta hori, hori... Pixa guria heldu, ez da? Hoi da, guria heldu, ez? Eta horre bai itzalen dama ateatzea, eta hori nundik atea da, itzalen dama. Itzalen dama da, nik garai hartan, bai ateazan, sagan bertan, nik dazten nintzala ateazan alako personaje bat, ala ateazan, etzan, planifikatutako zerbait izan. Kasualidadez, garai hartan bertan baita, nire bizitza personalean itzalen dama bat azaldu zen baita. Eta orduan, bi personaje horiek, bai hasieran nolabaiteko bigarren mailakoak izan zian bezala, nire bizitza personaleko eta nire bizitza literarioko bi itzalen dama horiek protagoniko bihurtu zian, ez? Eta horregatik, pixka bat, itzalen dama eta patxibakailuren saga da, ez? Bilak ere, protagonistak direlako horretan. Eta, gero, nire bizitza personalian ere bai, badakagu itzalen dama bat. Eta nola hasi zinan lehendabizikoa idazten? Nola gauza bat hautan aburuen eukitzia, baina beste gauza da idazten hastia eta... Bai, idea hori banakan, baina enakan nolabait esateko, ez dakit, izaten da olako giltza bat edo hola nolabait esateko gero gertaerak ekarriko ditunak, zein izango dian, eta nik, bere garaian rupia jarraitzen nun, desente, bain gutxixo egia esan, denboa falta, baina, garai hartan zen, esango nuke munduko kopa edo lako zerbait, eta zan Frantziak eta Zelanda Berria jokatzen zuten, ni beti Zelanda Berri zalia izan naiz, eta haik dantza bat iten dute, oso dantza famatua gaine, bai, hoi da, eta justu azpitituluak zazkan dantzak, eta jartzen zuen, itzulita, hemen gizon iletxu bat, guzkia distirarazi eta berriro ekarri zuena.
Eta, klaro, justu enfokatzen ari zen Sebastian Txabal, rugby jokalaria frantzikoa, bai, eta hoi da leize gizona deitzen zioten. Zanbimetroko tipoa, tximaluzia, bizarra hundila, eta nik basa jaun ikusi nun jakadantzatzen. Vale. Eta hortik atea zan pixkat, esan nun, hemen histori bat, gero, maoriek, Zelanda Berriko maoriek deitzen diote laino zuriaren lurraldea, bere lurrari. Eta orduan esan, hemen, karo, laino zuri batek estalita topatu zutelako lehenengo aldizkuntzianean, desan, igual laino zuri handi batez estaliko dugu berriro, eta basa jaunen bila etorri beharko dute, bere gizon hiletxu horrek, eguzkia distirarazi dezan berriro, ez? Eta hortik atea zan hau. Hortik atea zan. Eta hori dana azitzen idazten, da, esateko hor ikutu mitologikoa, ikutu derezia topatuko ditugu, nola sustatzen dituan historia badenak? Egia esan... Hau, kenduko iten mendikan, da, hoi makitxotan inda hemen prakitzen hasiko beha, bale? Aurren zu suabien jarriko dugu bihuntzen, eta ego ja, xamurra donian bukaran egurra mango jo prakitzeko. Bueno, garbitxu ere imarko dugu. Ni pasako eskitu uretatik, bai, hemen txautzi, hemen. Uretatik pixa basa, dudi gabe, bale, eta guain makitxotan ingo txiko, bale? Bale, bueno, betu zanabak, i bat iten juna, eta ni beste iten juna. Bion artien ikino. Osondo. Vale, eta nola sustartituen historia hoedanak? Egia esan nik, nola bat esateko nik iten dut historia beha nola bateko eskema orokor bat. Eta gero, historiai beha ateatzen utzi. Gero egia da, nola bateko plangintza orokor bat izaten dutela, baina gero beak ze izateula, ez? Beak eskatuen behar izateula. Ja, hau gorratiok. Hau gorratik, eta normalien bat aurrena hoidek eskuak oian neukita erditik moztu, eta behin erdi jandakakinen ondo jarri, eta ondo zapa alduta daunian errexago itizki gauzak. Ondo, bai, batata gorra hotek, baina ego xamurtzean ian gozua hotek, Bai. Nik egiten dutena eskema orokor bat, eta gero, historia beak eskatzen dit, edo juten da eskatzen, eta gauza batzuk aldatzen, bai. Historian aurretik, nik sortzen dut personajia bea, adiez, personaje baten fitxa, roleko joku bateako bezala. Fitxa historia labur bat, zegaitasun ditun, eta olako zeak, ez? Nik aurre ikuste ditut pertsonaje nagusi batzuk nola bai esateko. Eta gero, izan leke pertsonaje nagusi hori, gero, historian bukaeran ez izatea hain nagusia, baina gero justu kontrakoa. Osea, bigarren mailako bat izan dana herriko, adibidez, nahi personaje batekin, kotxe zarran personajeakin, oaindik nire golosate gehian dago, bilerroko deskripzio xume bat, ala zalako. Baina gero, erabateko protagoniko bihurtu da, ez? Bereziki bigarren liburuan. Eta hori da, pixkat egin duna baita nexo, hasierako umen mundu hori, helduen mundua eta mundu mitologiko fantastikoaren artekoa, ez? Eta orduan, da gauza batzuk, espero gabekoak, eta sortzen dira idatzi ala, nik behintzat ala funtzionatzen dut. Ez dakit denek ala funtzionatuko duten. Bai, bakotxan ni uste zuen funtzionateko mota, baina bai zuk ja pertsona jaia deskribatzen dezu ondo, eta gero ja aztezea behiekin historia idazten, Bai, batzuk esate dute daudela idazliak brujula usate esate dutela, ez? Mapa, dena erabat zehatza, hau ez dakit ondo esaten nahi naizen, bestela bakarrematek zuzenduko du, baina nolabaiteko detaile guztiak hartuta dazkana eta hortik muitzen ez dana. Hala behar du eta hala behar du. Eta gero beste batzuk dira, justu kontrakoa, ez? Dena libre dakatenak. Eta orduan gero dago erdibideko bat. Hau da, nolabaiteko pauta batzuk ematen dituenak edo apuntatze dituztenak, eta gero pixkat historia erdi libre edo uste dutenak, eta orduan gero aldatu lehizkenak, ez? Eta orduan, da esatia bezala, nik Tailandia junbiet, baina nola? Gazkinez, trenez, oinez, bizikletaz, autobusez, baina Tailandia noa. Orduan, ez du importa nola jungo nahi zen, ze bide hartuko juten, eta bideoik nundik emango nauten. Elburua, Tailandia baldin bada. Piskat, hori da historia. Zagit, ondo esplikatu eten. Bai, ondo ziok. Bueno, urtsi, hemen, lehen dabeziko urratzak inditugu, gero garatuko ditugu bai, birango liburua jungo ditugu eta hirugarrengo ere bai, nundik noakoa dean, eta lehen dabeziko jungo geana da, Zubietara. Zubietan dago errota bat, eta eakutziko dugu, bertan, nola ibiltzen dian, irina iten, guazen ikastea. Kaixo, etorri zarete Zubietako errota ikustera, ni errotaria naiz, edorta dut izena, eta hemen erakutsiko dizuen nola den nire lana. Ikuste duzu errota hau oso zarra dela, 200 urte baino gehiago ditu eta oraindik lanean jarraitzen du.
Leku hau zehazki da errotaren ganbara, gaur egun museo bezala funtzionatzen du. 1785 urtean eraiki zen eta oraindik martxan dago. Orduan esan edu, aurten 240 urte betetzen dituela errota horrek. Eta urte guzti horietan martxan ibili da. Gaur egun ere egiten da irina, lehen bezala, gaur egun jendeak ertoa ekartzen du errotara eta guk irina egiten dugu, baina aldi berean baita ere bisita gidatuak eta egiten dira, eta orduan jendeak ezagutzen du pixka bat nola den herri guzti hauetako bizitza eta ze lanak egiten diren, eta lehengo bizitza nola zen. Eta hortarako museo hau antolatu ginen, tresna desberdinekin eta jendearen erraminta zarrekin. 3 zati bezala ditu. Lehenbiziko zatia izaten da errotaren funtzionamentoa bera, ikusten da errota martxan, irina nola egiten da, irina ukitzen da, usaintzen da, ikusten da dena nola ibiltzen diren makinak eta nola urak dena mugitzen duen eta hori dena. Gero erakusten dugu museoa dena, bengo tresna desberdinak eta ikusten da pixka bat gure aitona monek ze bizimodua zuten da zen lanak egiten zituzten bere jatekoa edo bere arropa edo bere janariak edo dena egiteko. Eta gero badugu baitare audiovisual bat edo ikusentzuneko bat hemengo ohiturei buruz, batez ere inauteri buruz eta hemen egiten diren festak eta lanak eta hori azaltzeko. Nahi duena etortzen da, orduan badira bizita individuala jendeak, bikoteka edo nahi dutena, o taldeka edo familiak, baina gehiena izaten duguna izaten dira edo eskola taldeak, eta gero asko jubilatuak eta hola etortzen dira, pixka bat bizimodu hau ezagutzeko kuriosidadearekin, eta hola berezia izaten da. Orain ja ikusi duzuen museoa eta erakutsiko izuen nola den errotari baten lana. 21. mendean oraindik badira errotariak eta ikusiko izuen ze lan egiten diren eta nola funtzionatzen duen. Hemen ikusten duzue errotaren lantokia, hemen egiten dugu gure funtsezko lana eta hemen izango zen irina egitea. Jendeak errotara ekartzen du bere artoa, bere baratzean bilduta dago artoa. Guk eskatzen dio jendeari arto hori ondo lehortzea eta lehortu ezkero ekartzen alda errotara. Eta hemen egin behar dugu euskaraz esaten da jotzea, ehotzea. Orduan, puskatu behar dugu arto hori irina egin arte, eta hortarako erabiltzen ditugu 700 kiloko harri handi batzuk, eta horiek biraka, bueltaka ibiltzen dira, eta orduan egiten da irina. Hori dena martxan ibiltzeko erabiltzen dugu uraren energia, uraren indarra. Ura ekartzen dugu errekatik, hemen dago Ezkurra ibaia esaten zaiona, eta ur horrekin gure makinak martxan jartzen dira, martxan ibiltzen dira. Errota martxan jarri behar dut, hortarako uraren pasoa edo uraren palanka ireki behar dut eta horrek egingo du errotan martxan jartzea. Goien tolban edo botatzen dugun artoa eroriko da harrien barnera eta harriek dena eoko dute, txikituko dute eta hemen dagoen tutu ontatik aterako da egiten dugun irin hori. Errota hau Zubietako herritarren jabetza da. Erosi zuten duela 150 urte baino gehiago eta oraindik jarraitzen du izaten herritar guztiena edo herritar gehienena. Aspaldian lehenago errotak porzionista edo jabe hoientzat bakarrik egiten zuen lan, baina gaur egun hemen baiara guztiko jendea etortzen da artoarekin eta guk irina egiten dugu berdin ez dugu bere izten. Guk egiten dugun lanaregatik zerbait ordaindu behar da, ordainketa hori egiten alda 2 modutan. Izan daiteke diruz edo irinaren parte bat guri emanez edo artoaren parte bat. Eta orduan gu gelditzen garen arto parte horrekin egiten dugu irina saltzeko. Eta orduan jendeak hemen erosten aldu irina jendeak ematen duen arto horrekin. Hemen dauden makinak oso zarrak dira, baina ez dute 200 urte. Errota beti berritzen joan da, hemen egiten dugu asko auzolana esaten zaiona, eta orduan auzolanan bidez pieza guztiak aldatzen joan dira, gastatzen direlako, edo usteltzen direlako, edola, eta pieza berritu egin izan dira. Hemengo ura ez da beti berdina, udan jaisten da errekako emaria edo hori, eta pentsatzen dugu azken urtetan, ez dakit klima aldatzen alden neurria, geroz eta gutxiago dugu, eta udan apenas ez dugu irinek egiten, gehiago egiten dugu bisitak. Hemen ikusten dugu errota zar bat, eta oraindik Afrikako leku batzuetan eta erabiltzen direnak. Honek duen bentaja ez duela behar inolako urik edo aizerik.
Bueno, irina ja bukatua dago, egina dago, baina oraindik hobetu daiteke, kentzen diogu pixka bat baditu parte batzu zakarragoak edo latzagoa direnak, eta hori kentzeko badugu hemen tresna berezi bat, esaten diogu hemen zubietan zetabea ditzen da, galbaia edo baetu egin behar dugu. Orduan hortarako erabiliko dago, irina hemendik hartu, eta baetu egingo dugu. Eta hori da errotariaren lan gogorrena. Bueno, hemen ikusi duzuen nola den errotari baten lana, gehiago jakina izan ezkero, hemen izango gara urte osoan, Zubietara etorri eta gozatuko duzue. Urrun arte eta eskerrik asko. Hau, edorta, eta erraiten dezuen lana. Errota gaur egun martxan eukitzia, ez te gutxi, ez. Ona. Eta, besti gabe, bajarraitu horrela, eta alduna, area da, irin pixate hozi, eta olako talo batzukin, ez hau bezala gari irinekin, benetako taloak etxian indakoak, eta jarraitu goxatzen. Eta zehonare bai bisitak itia daudela, eta gehiago ezautu lehenoko errotak nolete zuen lan ez da. Interesantia. Guandik eba daude eta batzuk martxan. Bueno, urren arte, gurian jarraituko dugu, behitu hemen patatak ja, buelta bat emango zio, haidia martxan, xamurtzen haidia, laizter energia pixka gehiago emango jo, kanpotik urruskari gelditzeko, eta gainuntzeko gauza pregitzen jungo ere gai. Olio berdina aprotxatuko dugu, gauza pregitzen juteko. Eta hemen ingo deuna da, behitu, azene jo greba ingo dituguna da, zuritu eta makiltxo batzuk atea. Hemen, ingo deuna da, makiltxo gatea, baina beste gatea behitu. Haidiz, erditik amoztuko dugu, jo beste txorta okentze ziot, eta itea eta lau pusketetan. Bat, bi, hiru eta lau, bihotza gutziteiat. Hau entxaladan jateko da, bihotza entxaladan jarri, hola, itemazu etxian, batzutan nik iteetola txiki-txikitan, gatza eta olio gota eta hola, gordinikan oso ona. Baina makitxo egiteko, hola gehiago gustatzen zetek. Hola, azala eta honekin, eta gero hola moztitugu, bale? Orduan, kuiatxua hola moztendek, azena joan makitxo gateatzeituk, eta gero jungo gaituk. Vale, platanoakin. Beto, igual nindeu jungo platanoakin, vale? Vale. Venga, hoi zure kontu, hauek ez ditugu gotako. Hau bai organikoa, txortenare bai eta salake bai, baina hauek ordinko ditugu, vale? Vale, primero. Egarra diata jateko. Bueno, taldi berrian mikaina eman bertzio. Kontatu iguk, parekotasun jarraipena da liburu bat bestiana edo? Bai, berez, trilogia baten lehenengo bi partiak. Hori, lehenenguan asmoa zen, bueno, hala etorri zen, maoriak eta pixkat kultura hori, bai? Egia esan, hemen munduan, hemen digabituzke urruti jo juteik ez dago, ez? Bueno, zelanda berrian jo junginan. Eta gero, bigarrenian, nik txikitatik irakurri juten, ipuin eta horietan agertzen zen mitologia tipiko bat, ez? Mitologia nordikoa, Thor, Odin, Freya eta oidenak, ez? Orduan, nexoa da historia bera jarraitzen dula, ez? Bigarrengoan, oiana gaixorik dago, gure izaki mitologikoak bizi diran oiana gaixorik dago, ez da oso argi gaitz hori nundi datorren, hau ze garrantzi daukan, eta pixka bat hori sendatzeko bideari ekiten diote, ez? Gero bertako izaki nagusienetako bat kutsatzen da, eta hor ja oianaren etorkizuna zera da honean, ja pixkat kolokan da honean, horri pixkat konponbidea bilatzeko asmoa edo, ez? Behandu da biltza, goizo da biltza, hori irakurri behar da jaketeko, dena ezin da kontatu. Dena ezin da kontatu. Bestela, spoiler gehi egitea ere. Eta noi zuzenduta dago? Gaztetxoi zuzenduta dago? Helduei dago zuzenduta? Irakurri nahi duen, edo nori dago zuzenduta. Sukaldia bezala, ez? Edade guztintzako, haure bai. Berez, orain modan dagoen etiketa bada, ez? Young adult edo esaten diote bain. Hori da, gazte heldu edo hola izango litzake. Baina bai, berez, gazte literatura. Helburua hori izan, sortzeko helburua hori izan. Baina gero egitea da, feedback handia jaso detela, pixat gure edadeko jendetik, berrogeita hamar, inguru hortakoa, ez? Pentsatzen dut, bere garaian ere, ni bezala gertatu zitzaiela, eta orain, jaso detena izan da, bazan garaia, holako zerbait euskeraz ez dakiz ez? Eta orduan, harritzen ona hori bai, gaztetxo edo adintalde hori bai, baina gero baita, helduak edo, berrogei urtetik gorako jendiaren feedbacka ere jaso detela, de xente. Eta, adibidez, bai, baina adibidez,
hasi berria dienea irakurtzen 8-9 urtekin gaztetxo hogiak izango oindik gaztegiak. Baina nera bezaruan dagoen entzako ja bai ondo. Hoi da, bai. Hor, jakin behar dena da, norberak ze irakurtzeko... Oitura dazkan, ez da? Nik beti jartzen dut muga Harry Potter. Harry Potter euskeraz irakurtzeko gai baldin mazea, hau ere irakurri dezakezu. Bestela, pixkat itxoin, hobetu, hizkuntza jasoa pixkat bada. Vale. Helburuare hori izan, orduan. Bueno, eta adibidez, ilustrazioak oso dotoria dituk, ez da oso kurrauta zaude, esan, eukindako dituk, o zenek ditu? Nik gehatu nintzen bost urteko marrasteko gaitasunak, bosto, amarro, ez dakit. Eta egia da, argitaletxea beak proposatu zian, nik, bere lana ezagutzen nun, ezaguna da marrazki gintzan, komiki gintzan, eta Iñaki Olgado, gaina, justu ni errenterin bizi naiz, ondela 11 bat urte, eta Iñaki Olgado beha ere errenteriarra da. Eta, karo, proposatu zidaten behakin lan egitea, eta egia esan da tipo bat profesional izugarria dana, ez? Eta hori da, gaina, munduko erraztasun guztiak jartzeituna, oso tipo langilea, eta artista ikaragarria. Nik ez dut imaginatzen portada hobeik nire liburuntzako. Eta zuk adibidez, zuk esan diozun nundik noakoa, zuk esan diozun ze nola pertsonaia nola pentsatzen zenun zan eta behakin elkarlanien indezu, edo lagaio zu behai garatzen eta... Erdi. Zenek zenei mareatu zio, gehiago. Nik behai seguru. Baina egila da, nik pixkat idaztiakin bezala. Nik mateiot informazio aliketa gehien. Eta geho behak erabakitzen du informazio horrekin zer egin. Geho asko desbiratzen baldin bada, pues igual nik esan dut, hau hola igual gehiagidek, o hau hola eta hola zeadek. Baina, bai, nik nolabait esateko, gero, barrun, kapitulu bakoitzak ilustrazio badaka. Orduan, ilustrazioa nik nolabaiteko, ez dakit, gidoi bat, edo idea batzuk emateizkilot, kapitulu bakoitzako, ze ilustrazioak, zekeo, beak marko osoa hartzen du, claro, denak ezin du borroka eszenak izan, denak ezin du lehenengo planoak izan, ez, beak ere, pixkat eskema orokorra izan dezan, ez. Eta, claro, berak, kriston esperientzia daka, orduan, nolabait esateko, hasi berria zeanean, edo lehenengo publikazioa denean, marrazkilari veterano batekin aitzea kriston lujoa da. Eta tipo honedaka... Claro, porque igual la bidea askak, eta behai, limatu izteixik idea horiek, eta... Bai, osateki, hau hola eta hola, hau igual flipatu giladek, eta bai, oso ondo ziok, baina beste bateako. Eta, orduan azkenean, beste esperientzi bat, ez? Eta idadidez trilogia bat iteko garaian, banan jutea, izik aurrenengo ipuño indek ikusiek leku esiokela aurrengo bat entzeko eta aurrengo bat entzeko, o hasieratik ja bure belarri ditzan ja 3.000. Ez, nik hasieratikan, helburua zen bat idaztia nolabaiteko autokonklusiboa da izan zezakena, baina gero jarraipena ere izan zezaken aurrerago, ez? Saga bat, 10, 17, 20 liburu balia ere. Baina, bueno, batian gehatzen baldin bazan ere irakurtzen zunak, izati alako zea bat, ez? Oain irukin itxiko dugu, nola bat ere, izan dezan alako itxiera bat, baina, bueno, ez da osatik, aldiat bat irakurri eta hoxe irakurri? Bai. Bigarrenakin aldan hasi, o ez de konbendigarria? Hasi, hastia badakak, baina betire... Zeuze faltako zaik? Bai, eta hasieran badago alako laburpen, lehenengo horria, pixkat, irakurle berriak bigarren hartzen baldin badu ere, jakin dezan hundik noa... Bezala, lehenengo programa gotatzea pixka, egunen altzeko pixka, no? Bai, azkeneko programa ikusita denak ikusita, ja. Hemen de, alperrantzako horri ere badago. Baina, bueno, bai. Asko baitu alperrak eta ondo zotetu gula gauzak. Eta egila esan, bai, berez, bigarren adibidez, lehenengo irakurtzia badago. Baina, komenigarri jogo, askoz detaile gehiago, askoz ere historian, gero igual hirugarreneako ere giltzarri gehiago ere badaude, lehenengo irakurriz geho, ez? Eta orduan, hoxe, kontuketako. Eta urtzi horrik uste jatenek, ikin duela aurrenengoa 2022, ez da? Bueno, lehenago. Lehenago, argitaratu. Argitaratu zen 22, nik ezakit noiz inun. Nik esango nuke nire aurrak jaiozian urtian edo bukatu nula lehenengo bersillo bat. Vale, 2016an edo. Vale. Bai, gero horri inun alako erronda bat, denek esaten ziaten, oso ondo da, oso zea da, baina zerbait falta zaio, takit, igual etzan garaia izango ere, momentua garaia hartan zehatzeko, ez? Baina, gero inuna zen, beka batea aurkeztu. Beka batea aurkeztu? Bai, lana bea aurkeztu, beka batea, diru laguntza batea. Eta diru laguntza hori esleitu zidaten, eta hori bukatu nuen, hortik urte betera ja, azkeneko revisioak indata entregatu nunean, egin nun nolabaiteko azkeneko zera bat. Azkeneko erronda bat edo nolabait esateko, bueno, jazta, anorraite publikatu nahi baldin badu.
Eta hortik denbora batea, elkarrek erantzun zian, elkarretik, bertako editore Itxine Mendizabalek erantzun zian, eta gaina esan zian bagoaz, eta gaina saia ingo deu. Ez tala bat bagoaz, eta, bueno, a ber, liburu nola dijuan, ez, ja saia ingo deu. Ze ona. Eta esan, hau ze historiak, ez? Eta adibidez, hirugarrengoa esan deia eren bat leno idatzitak akela, bai. Bigarrengoa idatzi guan dela inbeste, aurrenengoa, bigarrengoa idaztea asko kostau zitzaizun, no, segituen ja argitaratu uanian ja bigarrengoak indena zitzan, o ja esku artean eukan edo? Bai, hasi bai, eta ideare bai, idea lehendik ere plantatutan aka, baina kontua da, claro, ez dela 24 orduko, nire kasua mintzat ez da 24 orduko edo 8 orduko lanaldi bat eskaintzia dakaten gauza bat. Nik beste batzu izan dira, ni topoko idazlea naiz, ni topoan idazte. Bai, Bai. Nik gehiena topoan idazten dut, eskuz, kuaderno batian, paperakin eta lapitzakin. Zirriborro batin, eta gero egiten detena da, gero garbira pasatzea juno, ja ordenadorez. Baina bai, hola, tartetan. Eta garbira pasatzeken hori ja garbilan ziok, gero ja... Bai, gero hortik puska batea, gero berriro dena revisatzen dut, eta bizatzen da lehenengo bersio presentablea. Eta urtzi, eta ire hogibidia zein de, hor topon ibiltzeko alde batetik bestea? O topuan errelan partidu ikustea juteiz, o noa juteiz topuan? Topuan juten nahi Zurume Euskaltegira. Euskaltegiko irakaslia. Vale. Bai, dela gutxi gaina estrenatu du sede berria. Sánchez Toka kalian. Donostiko erdigunean. Eta, bai, hemendik ez oso urruti, orduan nahi dekenean bisitan etorri. Bikain. Nik kafe batea gobiatuko bat. Vale, nik edan mongo jak urrozena. Vale. Eta gero dantzari ere bai, oain egila esan pixkat, alpargatak zintzilikatuta ja. Baina hoi barruan neomatek. Ez da? Ondo. Bueno, lagunak, hemen txe. Beitu, pregitu gutu patata, aigeare bai platano harra pregitzen, gero bi hauen pregitu berritugu, eta pregitzeko historiak, listo. Gero inbiar deuna da hemen maionesa eta nasketa berezia, baina jungo geana da, beste reporte bat ikustea, ados. Osondo. Mamia okindegira jungo gea, eta handa hotxema gure zai, ea gaur zerrekin datorrentu. Guazen bertara. Kaixo, zer moduz, Txema Paskual dut izena, okina naiz, hemen Artepanen, Gasteizen, eta galdetu zarete noizbait, zergatik ogiek dute hain forma desberdinak? Hemen prestatu ditugu 3 bodegoi, eta bodegoi bakoitzean oso ogi desberdinak. Alde batetik hemen dauzkagu hogazak edo ogi haundiak, hemen baget edo barra formakoak, eta hemen molde ogiak. Eta zergatik orden honetan, historian zehar ez dira beti forma guzti hauek egin. Lehendabiziko garaietan, erromatarrek egiten zuten olako ogiak, olako formekin. Borobilak edo hogazak edo luzeagoak, baina formato haundiak. Pompeian, agertu ziren erupzioa egin ondoren, hango okindegietan, labetan, olako ogiak, eta Napoleseko museoan agertzen dira olako fama, eta mantendu dira 2000 urte eta gero. Eta zergatik ziren horrela edo hain haundiak, kasu honetan, ikusten da, zenolako ogia, familiarra. Oin dela urte batzuk arte, ogi asko jaten zelako. Gero, adibidez, hemengo baserrietan egiten zen ogia, ez zen egiten egunero, agian, astean behin egiten zen, eta, ogia mantendu behar ziren, aste osoan zehar jateko. Eta zergatik handia, batez ere, ezetasuna mamian dago, eta olako pieza handi batean, ezetasun asko mantentzen da barruan. Gero urtekin, erintzuria, arroz-txuria, azukre txuria, eta Parisen edo Frantzian sortu ziren olako formak finagoak, ogi harinagoak, eta egunero jateko edo erosteko okindegietan. Eta gero, hau Inglaterran batez ere, sortu ziren moldezko ogiak. Eta zergatik moldezko ogia? Molde batean egiten delako edo jartzen delako orea eta hemen sartzen da labean. Eta non dago jaiotzeko olako moldea? Industrialek Inglaterran egin nahi zuten ogi bat
mantentzeko egunetan zehar. Eta zer egiten zuten? Gehitzen zuten zerbait biguina izateko. Koipea, margarina, urina, olioa, eta normalean azukre pizka bat, eta, normalean, hau da, poltsetan sartzeko, eta mantentzeko etxetan, astetan, eta konservanteak jaten baituzu, ez dakit, hilabeteak. Lortu zuten haze, jendearen erosketa edo jateko ohitura aldatu. Eta hau isladatu zen Amerikara, eta Amerikan estatu batuetan adibidez, badaudela ere ogi normala nolabait esateko, baina gehien jaten den ogi mota da, hola biguina, bai molden, edo baita ere, burger ogietan, edo hot dog, edo perrito ogiak, normalean da, bigunak. Eta Hego Amerikan ere, guk adibidez gure okindegitan egiten dugu, bai, holako molde ogi normal bat, biguina, urinarekin, azukre eta esnearekin, baina zergatik ez ogi normalak, adibidez, hau da, ogi integral bat, baina molde batean sartu dugu. Edo, hau matz pasa edo intxarrekin, edo limoia eta txokolate zuriarekin, azkenean moldea da, molde ogia, molde baten barruan egina dagoelako. Baina dela 30 urte arte, hirietan oso ogi industriala egiten zen, eta batez ere ziren, olako ogiak, beste moto, baina barrak. Baina herrietatik edo baserrietatik etortzen ziren ogiak, ziren hogaza edo olako formatuekin. Baina gaur egun hori dena aldatu da. Eta gure okindegietan, okindegi artisauetan, aurkitzen dira forma desberdinetako ogiak, eta ez bakarrik forma, baizik eta orea, prozedurak, irin ezberdinak. Orduan gaur egun, badugu aukera oso zabala, hemen niretzako benetazko ogiak horrela izan behar dira. Hemen mantentzen da azala eta mamiaren kontraste handiagoa, zapore aldetikan gero eta handiagoak baldin badira zapore gehiago lortzen dugu. Hemen gaude okinek ere, formatu desberdinak egiteko, eta bakoitza ardezan nahi duen, ezta? Ikusi duzu, zenbat forma desberdina egiten dugu gure okindegian, hemen Artepanen, gure oreekin, eta, hemen jarraitzen dugu lanean. Nahi duzuen arte, eta goratu, erosi ogi ona, erosi okindegietan, zuen herriko edo zuiriko okindegietan, eta, de paso, galdetu okinei zergatik egiten dute forma hau edo bestea. Nahi duzuen arte. Ai, ama, txema, artista hutza aiz. Astero nahi diatiri entzun, astero, eta eunero ez esateatik gan. Bezarkada handi bat, eta urrena ere iresa jongo ditu, ikasten jarraitzeko. Gora gu eta gutarrak, bezarkada handi bat. Hemen inbiar deuna da, behitu, hemen prejitutugu ja barazke guztik, iragatzi ingoet, Arraia imaino lehenu, bakizu hor bestera puntxa beltzoie gelditzen dira, eta ego puntxa beltzoie, kalteite igue. Baina, hola iten baino, ja puntxa horiek, kenduta. Gehienak kendu ditugu txiki batzu pasadia, baina, ez da okuido egal. Honei, energia emango jo, eta hemen ingoeten adik, arraia prejitu, tomatia batzu jakin prestatu berdet, letxua garbitu deu, hemen, tartara prestatzeko, buskatu ditugu, moztu ditugu bai olibak, tipula eta luxokerrak, eta zu maionesa ingo zu, bale? Maionesa prestatu, hau denakin elkartu, hemen ere bai hautzak botako isio goxatzeko, lani garraia prekiten da jungo naiz, bale? Perfecto. Hemen, hau esan da, lanian jarri berria. Eta aldi berian, kontatu, lehen esan dezu hor, oiana, bertan bera gelditzen aizaia, kutsatzen zehola, itxasua ere antzeko zerbait gertatzen zaite, horren itxasua agertzen da, ez da? Bai, baina itxasua gehiago da garraio bidea. Azkenean, patxibakailu izan horrekin, itxasoti datorkigu, ez? Argitzen da pixka bat, patxibakailuren jatorri misteriotsu hori ere ematen dira pintzelada batzuko hain, bigarren liburuan, eta hoxe, itxasua garrantzitsua da, zenik txikitan, azkenean, antzaden, komikilak, pelikulak, jasoren hilos argonautas, zea guzti horiek, ez? Oso presente zegoen, eta Euskal Herrian itxasua beti oso presente, ez? Orduan, itxasua eta oiana, Marri Montaña. Marri Montaña, nola ez, gaine Euskaldu nola ala izatea, itxasua, eta zu izan dezun, garraio bezala, ze garrantzitsua izan den danontzako, ez da? Hoi da. Dazkaun
histori guztiatzeko, eta estraperluantzako, eta esateu hemen Euskal Herrin da Gipuzkoan da olako baserria hundia eskola jendiak usteu kiston baratzak eta kiston ganau eta geneukela, ez. Baserria hundi horiek ez di hartuak inin, ez di ingarriak da, ez di tomatiak inin. Horiek indila, errekati segun zesartze zan, horrekin india, bai. Eta, bueno, horre, ez dakit altzeko zergarik gertatukoan, ez da? Bai, bueno, itxasua egila da, bigarren planuan gehatzen dela. Eta garraio bide bezala, itxasuan gainetik juten dira, baina, bueno, pixkat gauza azelerature egin behar zan, ez? Orduan, lehenengo liburuan egin un alako lehiaketa bat itxasuan, irakurri beharko du, jakin nahi dunak zer dan. Eta horre ere azkartzen dute itxasoko bide horiek, pixka bat, bidezidorrak nola baita esateko. Fizika pixka bat esartu dugu hor. Bueno, ala esplikatu zidaten behin, eta ala izangoa, baina, bueno, irakurri nola da, Robert Jordanek esaten zuen, idazle batek, read and find out, edo, irakurri eta topatu. Orduan, jakin nahi dunak, irakurri. Irakurri topatzeko. Hoi da. Ondo. Bueno, eta azkenengo bilduma, hirugarrena, ebai hildo beretik jarraituko, baina gauza berria topatuko ditugu? Bai, egila da, lehenengua pixkat separatuko bezala gehatzen dela, eta bigarrena eta hirugarrena lotuago edo bezala. Vale. Bai, eta orduan, hirugarrenarekin, bai dator bigarrenetik oso lotuta, baina, karo, beste kultura, beste mitologia bateo sartu beharko genuen, ezta, ja, konklusioa edo idazteko nik ezin Arturo Erregea eta bere mai borobileko zaldunak aipatu gabe utzi, ez? Orduan, hirugarren novelan, pues, hori izango dugu izpide, beti ere ez da izango zentroa ere, baina bai pixkat mitologia arturikoa eta hori guztia, ez? Ona. Bueno, somos maionesa horrekin, osageran botata. Bai, oin ekilore olioa. Ekilore olioa, bikoitza bota, arrautzana, eta hori ateako zaik, ezin hobe. Hemen tomate indiotena da, azalak endu eta pepita gateare bai, Iola oso urtsua ez gelditzeko. Oingo dena txikitu, batzu jare txiki txingo jo, bide askani uste batekin nahiko izango dela. Betu bestia hemen botako dugu gozatzen juteko. Eta hoi, bueltan mamortziot. Ahora, eharra gehateko ja, bokaiditoa, hola. Buelta eta buelta gateko. Usaia bentsatela. Usaia, onda, bai. Bueno, esan dezure zukalde gustatzen zaizula ibiltzea, ze prestatzen dezu etxian, o gonbidatu azkazunian, edo. Nik, egeia esan, nahiko oinarrizko ezagutza dakat. Hor gehiago, Andriak bai daka maila oso altua. Bai, Eta gauza berrik eta behakeak uste izkiz, baina, bueno, dimintzat oso gustoan hauna nire mailakin. Adibidez, nik pisto batekin. Gauza garrek, Eta horrekin pisto goxo bat, barazki ondo erreta. Eta horrekin ikearri gustoan hau, hoi ikasi izana, oso osasungarria da. Arrautza eskaldatua jarri erdin, Boa, onda. Eta hoixe, primeran. Eta, Andria, zeitetu, gauza sofistikatuak, eharrak itetu txian, ose? Sofistikatuak baino baita, tarteka, baina orokorrian, bueno, dena goxua, hori bai. Eta baita oinarrizko gauza edo beti ezagutzen dian errezetai ere, buelta bat eman da, beti ikertzen, beti ikasten, eta beti ere, betiko gauzak izanagatik ere zerbait diferentzia izan dezaten, Eta egile esan horrekin. Hori indagaia, no? Gozatzen, zina aldo. Zura harrakak, bai, ni ustit indekela, ja. Aitortu behar dit, hau dela nire bizitzan indako lehenengo maionesa. Zer jo? Bai. Plikatu gabe gaina ja, On nice. Bueno, teoria jakin, baina teoria, ondo, ateazek, hori zukal herrian ikustekelako, txak ez dekin, baina ikusi, bai. Txak, kutsatuta igual. Artu ingokenak hemen dikan, guain, botako zu bolonta, hemen dazkaun iruen kurtidua, tipulina, eta hori ere bai, bale? Ningotena da hemen, hauek bukatu frikitzen, honei batzu jabota, eta hauek alinatu hemen baratzuri hautza, kurria eta piperra hautzakin. Eta guantxe gatoz, ogitarteko gaitea. Zatik amestela, gaur egun badator, eta ez digu denbora ematen. Guantxe gaude bueltan. Eta hoain bai, montaia bakarrik gelditzen zaigula. Zuk, 3 hautza bota, espeziak bertara, nastu, eta hemen txezartu, bale? Dani bitartien, ogitartekoa prestatukoet. Hemen ningo deuna da, hemen tartara goxo honekin, behitu. Azpilan, pixkat. Vale. Baita ere, tomatia batzu jakin. Bueno.
Ose, gero txian prestatu berko zu hau, ose? Bai, hau plato principal. Plato principal, ona. Bai, hau dudipe gaina. Dudipe, bueno, a ver, seguru, hau baino, hau, bezein honatako zizue, bai o bai, seguru bai ez. Bueno, ondo ikasita. Bueno, eskuragarri, nun daude zure liburua, nun aldituko topatu? Ba, edozein liburu dendatan. Bai, Bai. Online liburu dendetan, nahi aina. Bilatu eta aurkitu, den esan deuna. Haure igual. Bueno, hori guain ondo naztu, hola, raka. Nik hemen behiture bai inbertena da. Arrapatu mendikan, xak, horrela xe, iten dio. Bai usai agarra honek, Gio, abonea, beste abonea. Eta geho itxi, normalian hau txiliarrezko papela barruan sartzea, eta itxi eta gelditzea hor barruan, da geho mostekuan, ez da deseiten, baina bueno, hola xegarriko deu. Guain, labanka bat emango jau, barrukaldiak ikusteko. Eta behitu hemen ze gauza ederra. Horrela xe. Eta hori. Garriko deu. Nire kontu? Bai. Venga, hartuko jau horrela. Izeu zain niarra honek, kurri jakin da, histori jakin. Venga, hola xe. Hau hemen platanito pare bat horrela. Berde pixate bai. Eta erori dianak horrela sukaldari jantzako. Bueno, launak, mi esker horreoteatik, eta hiri mi esker etortzeatik. Jarraitu goxatzen, eta gomen jarraituko jau, koxinatzen. Agur launak, bihar arte. Agur.